Opa, egunon, nire izena Jon Ander da, 28 urte ditut, Euskalertik nago, nator, eta, bueno, nire herria getxo deitzen da, Bizkaiko kostaldean. New Yorkera etorri nintzen orain dela, ba, bi urte, hasieran oso oso zaila da, eta, bueno, nire lengua hilabetea oso oso zaila izan zen, ez nuen inor ere ez, ezagutzen kontinente osoan, ez estatu batuetan, Amerika osoan. Eta bueno, poliki-poliki eta estilo-estilo pues, aurrera joaten zara, kultura diferenteak eta ezberdinak ezagutzen duzuz, jendea eta giroa ezagutzen duzu, gero ingelesa ere hobetu egin nuen, eta bueno, hilabete batzun ostean, berriro pues, bajoi batzuk edukitzen duzuz. Zure lagunak joaten direz, beste batzuk etortzen direz, baina, bueno, ez da, ez berdin, da, ez daukazu zure familia eta ez daukazu zure betiko lagunek. Nosbaita etortzen dire, baina, bueno, ez dire hemen beti danik egoten, da, bueno, oso zaila da. Hori lehengo urtea izan zen, bigarrena asko hobetu egon daroa. Bi gauzagatik. Lehenengoa euskaldun asko ezagutu nituen. Lehenengo urtetan bakarrik bat ezagutu nuen. Atletikeko partidetan. Baina bueno, urte honetan asko hobeto izan da. Euskal Herriko euskal etxeko mendeurrena izan da eta bueno, pues Iker, Maria eta guzti horrek ezagutu nituen eta euskal giroa asko askoz errezagoa da, ez da oso akostumbrauta zauz Euskal Herrira eta bueno, you miss it en ingles den dena, ez da. Bueno, gero esan nahi dut aktibitate asko egin direla urte honetan, esan dut zudanez mendeurren agatik, korrika egin genduen, Central Parketik, oso interesante izan zen. Gero lehendakaria eta jende famatu asko etorren ziren galara, mendeurreko galara, Manhattanen izan zen, oso elegante joan ginen, euskaldiko pintxoak eta musika, eta bueno, giroa ederra eta polita egon zen. Horain esango txuet, zein da Euskal Herriko jendea ona etorri zen historia. Nik dakidanez, 1940an edo, etorri ziren Euskal Herritik jende asko, asko, asko. Guztiek ziren nekazariak eta abeltzaintzan lan egiten zuten. Ez zuten ingelesez baper ez ulertzen. Asi que New Yorkera etorri zirenek pues, oso hor lan egin behar izan zuten. Ez egilako ingelesez hitz egiten, gero logori zaidean etorri geratu ziren, baina gehienek zuen ziren beste kostadera, Kaliforniara eta Idahora. Boise, de Capitalara eta Bakersfielden, Kaliforniara bai. Esan duzu, desde txuen muy bezala, pues, gehienak abeltxantxan egon ziren. Gero, esan nahi dut txuet, ba, nik orain dela hiru lau hilabete, neskalagun bat dauka dela, Amanda dauka izena, eta, bueno, badirudi oso ondo daroa gola, eta ez dakizu, agian urte baten amaitzen da, baina bueno, nik oso pozik nago, hiru ia lau urte egon nintzen neskalagun barik, eta orain, bueno, oso pozik nago. Berak amerikarra da, eta, bueno, hori arazo bat izan daiteke, baina ez da hainbesterako zeren, eta berak Madrilen bizi izan zen, lau urte. Asi que bere gaztelera oso ona da, nirea, baina hobea guaz, agian. Eta, bueno, ontxe oso ondo darabilu, daragaguz, eta
uste dut, hementxe egongo nazela hiru edo lau urte gehiago. Eta nire objektiboa beti da nik Bilbora bueltatzea izan da. Nire familia eta nire giroa nire txat ezin izango dut hementxe bizi betirako, porque ez da nire giroa. Oso gustora nago, baina ez da. Eta ia suerte daukadan, eta bueno, Amanda Euskal Herrira eroaten dudan. Hasieran, bueno, opor batzuk bezala, bi azte eta bueno, maite mindu behingo da Euskal Herrira, así que uste dut han geratuko garela agian beste hiru lau urte, nor daki. Eta bueno, hori da, hau da euskera, hau da gure ez dakit zela esan, Europako zaharrena da, Europako idiomarik zaharrena oraintxe bertan, eta bueno, hor gaude, eta gero eta jende gehiago dauki, eta oso oso pozik nago horregatik, así que bueno, hau da gure idioma. Eskerrik asko, agur.